Orduan, bueno, ausartuko gera, hango rezeta bat hemen egiten. Hasiko dire, bueno, Gorka eta Mikel martxan. Eta, bueno, eta esan deguna, produktuak ikusten zute, mariskoak, tomatea, tipula, arraia, fumeta, daukagula antzekoak. Osea, hortaz, ondo. Gero, bere berestizatunak, kominoa, kokoa, cilantroa, eta bar. Bai esan, cuando hablamos de agua de coco o leche de coco, mucha gente dirá que es el propio jugo del coco, o cuando le sacan al coco, se rompe el coco, suelta un agua. Mucha gente pensará que la leche de coco es ese agua. No, la leche de coco lo que es un coco troceado, picado, que se cocina mucho tiempo, se le va echando un caldo y todo el jugo que saca, después de una cocción de hora y media casi, todo el jugo que saca es la leche de coco, o sea, que es un sabor concentrado a coco eta benetan zoragarria. Bueno, Gorka, zuri ematen zutitza. Bukatzen egia, etxo da, lista, hasiko batxu. Vale. Bueno, hemen garrantzitsua da prestakuntza. Hemen ikusten duzue, esandako esnea, la leche de coco. Hoxe horretzeko dugu, zebolletak, mentxe, listo. Olioa? Olioa. Bota. Bueno, eixo, esan bezala gu naiz eta hemen herrikoak izan, naiz eta bakotxa bere jatetxia hemen izan. Gaur ez goaz gure herriaren alde, ez? Gaur goaz Kolonbiako Popayán hiriaren alde. Iñakik esan bezala, lehen urtenean egon ginen, gure gastronomia hango hirian erakusten, eta bedueke bere gauzatxoak erakutsi zizkiguten, da haietako bat gaur egindako arraizopa. Azkar egiteko. Oso era simplean iken dute, hango arraizopak, nahiz eta hortan zaporean ez du bat ere galtzen, ez? Hango arraizopak egiteko, erabiltzen dituzte bakarrik, berdura moduan, bakarrik tipulak eta tomatean. Horrekin refrituantzeko zazarriken da, eta hortan bertan ja, gero mariskoa bota, fumetak bota, eta horrekin nahiko. Orduan, esan bezala, tipula txikituko ditugu. Haudek esaten dute, tipula laurden batekin pertsona bat jaten dola. Orduan, tipula laurdena eta tomate erdiarekin, bi tipul eta bi tomaterekin 4 pertsona jango dutela. Orduan, egiten dutena hori, tipulak martxan jarri, jarri jadu ez? Hori martxan jarri, eta egiten dutena da, hemen bertan kominoa pixka bota, bere zapore guztiak ateratzeko, eta honek hartu behar du kolore pixkat. Tipula orduan da ilunagoa jarri, orduan da geho zopa ilunagoa ateko zaigu. Hain zopak zaporez oso indartsuak izanen dire, bai espeziegatik eta bai arraimotak ere beltzen dituzelako. Eta orduan, utziko dugu pixa batean tipula gorritzen, eta bitartean tomateak txikituko ditugu. Lehen esan dudan bezala baita, garrantzitsua da begiratzea, zatiguk, produktu finala egina daukagu. Baina uste garrantzitsua da pixa bat pausak ikustea eta ideiak ateratzea, ez pixa bat, gero bakoitza jarriko dio bere ikuspuntu berezia, o bera sentitzen duena arraizopan, ez? Baina, Hobeto esplikatua, beudek bidalitako bideoan ikusiko dugu.
Bai. Ikus duzuten bezala, printzipioz hasiera barazkia, tomatia eta tipula, antzekoa, mariskoak ere bai, arraia ere bai. Badagoela koinzidentzia batzuk, ez? Gero bere azken puntuak izaten dira, hori komentatu duguna, pixka bat koko esnea, zilantroa, eta gero beste produktu bat ez dugula lortu, dela txontaduro. Txontaduro da mango antzeko produktu bat, txikiagoa, melokotoi kolorekua, tekstura berezi bat, eta jartzen diotela azkenean arraizopan. Guk ez dugu lortu produktu hori, lehen bai komertziatzen, bueno, baseu dela tarrotan da eta ez dugu lortu. Baina bere puntua lortuko dugu. Azkarra hoxe egiteko, behin pixateko horritu erretzen dugunean, tomatea bota. Egia esan, historia honen gauz polita da, lehen komentatu dana, ez? Hiru, bai Japonian, bai Euskal Herrian, bai Kolonbian, elkartzen gaituen produktu bat, ez? Arraizopa bat, eta horrekin lortzea, holako ekintza bat sortzea, ez? Hori polita da eta hori esan nahi du bai gastronomia eta bai elikadura orokorrean elkartzen gaituela mundu osoan. Hori da niretzako gauz interesgarriena gauz hauekin. Eta gero tomatea behin botazkeo, utziko dugu 15-20 minutu erregosten, ura guztiak aldezala, azkarra egingo dugu. Behin puntu horretan gaudela, egingo dugu arraiak eta mariskoak bota, fumeta pixka bat ere botako diogu, fumeta da arrai salda, aprobetxatu dugu langostinoen buruk eta azal guztik ondo erregosi, koinakarekin flanbeatu, eta gero ura bota eta irekin jazi. 20 minutu utzi, eta hauxe izan dugu hortikan atera dugun salda. Ez. Orduan, egingo duguna, bertara, arraiak eta mariskoak eta danak bota. Ez. Bueno. Igual baten bat galdera bat egin nahi du horrela? Dudarik balin badauka, lasai galdetu, Erlotzarik euki. Maisuak ez dara ez dute galderarik. Sopa nun da? Hemen. Eta behin arraiak, marisoak eta danak botata, botako dioguna salda, arrai salda. Salda hau indezu ezurrakin eta mariskoarekin, ez? Zera, mariskoan azalakin, arrai ezurrak, ondo tostatu eta hori. Eta orain arte, konturatzen bazarete Iñakiren errezetarekin, zer pausure bat aldatu dugu, baina printzipioa berdina da. Berdurak, arrai salda, mariskoak, egosi, tomatea. Kolonbian daukaen desberdintasuna, esan bezala, kokoa da, koko esnea. Orduan, oraintxe bertan botako diogu. Eta horrek ematen dio, bere testura eta zapore nabarmena.
behin pasu honetan iristen garenean, utziko dugu beste 15 minutu edo, koko esneak aldatuta, listo. Bueno, aldatuta. Behin hori, esan bezala, behin koko esnearekin fumeta marisko guztiak irakinazi, utziko ditugu beste 10-15 minutu inguru, eta hori ingo digu daukaen ur gehiena gestea, lurruntzea, eta geratuko digu zopa testura horretan. Iñakiren zopan egin duguna da berdura guztia txikitu, trituratu eta gero kolatu eta azkenean geratzen da pure antzeko bat, bai? Arrai eta berdura pure antzeko bat. Kolonbian uzten dute dagon bezala. Txikitu, dana egin eta egostearekin geratzen diren berdura eta arrai papurrak hor geratuko dira. Orduan, azkeneko moldatuko nola bat ez? Saiatuko gara. Azkenean, geratzen digun zopa hauxe izango da, bai? Nahiz eta esnea bota txuria izan da, sopa gorri eta loro oliba geratuko digu. Eta orain hemen bertan hori da, Iñakik esaten bezala, falta digun gauza bakarra, zilantro pixka bat, zilantroak oso aroma goxua izanen du, horrekin hau izango litzateke Kolonbiako sopa. Hau da bigarren sopa, txalo haundi bat beran dientzako. Bai.